Egunon, eta etorri, Plateruena Artean Tokia, Herrik Antzerki taldea, Zarauzki Kulturgunea, Durangoko Institutua, Ibaizabal ikastola, Maristak eta Jesuitak ikastetxeak, Durangoko udala, eta hemen gauzen gutako bakotxaren izenean. Uste dut ez doala inorra astu. Eta berbaro oso ondo. Ezan erreza da nagoan ukitzea. Lehenengo zilarraztea aurkezteko gauz gaur hemen. Eta zer daba zilarraztea. Zilarraztea Durangon urtero antolatuko dugun aste tematikoa da. Urte bakotxean ardatz bat aukeratuko dugu. Zilarrazteak 3 ezaugarri izango ditu. Ardatz jakin horrek euskarazko kulturan eman edo ekarri dauena landu eta plazaratzea, izango da ezaugarrietako bat. Bigarrena, disiplinartekotasuna lantzea, adierazpide ugarietan euskarazko kulturan ardatz horrek eman duena plazaratzerakoan. Eta 3. ezaugarria izango da herri kulturgintza lantzea. Durangoko beste talde, gune, eragile batzuekin elkarlanean eta baita be Euskal Herri osoko artista edo taldeekin elkarlanean. Horregatik da gaur post bat honekin darekin batera hemen agertzea. Eta lehendabiziko zilarrazte honetarako aukeratu dugun ardatza Joseba Zaharrenaindia idazle lurretarra den inguruan egitea aste tematikoa da. Zergatik, Joseba Zaharrenaindiak ondo baino hobeto islatzen dituelako lehen aipatutako 3 ezaugarri horiek. Batetik, obra zabaleko autorea da, bere literatur lanetan danetariko generoak landu dituena eta zer aztertu eta zer plazaratu ugari emon dauela. Bestetik eta disiplinartekotasunari begira euskal idazlerik taularatuenetakoa eta musikatuenetakoa delako, eta 3. eta herri kulturgintzari begira bertakoa delako. Durangaldeko semea delako.